unea adierazteko hemendik aurrera seiingo duen EH Bilduk, ez? Eta gu argi daukagu bestelako modu bat dagoela udal politika egiteko, bestelako gobernantza eredu kolaboratiboagoa. Sopelak lidergo estilo berri bat behar du, gure herriarentzat eta auzokidentzat onena bilatzen duena. Sopelak gardentasuna eta lankidetza behar ditu. Hobeto egin daiteke, beste modu batera egin daiteke. Horregaitik 2023ko udalhauteskundeak erronka erabakigarria dira Sopelarentzat eta baita Uribe Kosta osoarentzat, alternatiba aurrerakoi, ekologista, feminista eta euskaldunak gauzatzeko. Municipalismo eraldatzailean oinarritutako alternatiba bat alegia. Eta zalantzarik gabe alternatiba hori EH Bildu da. Necesitamos una alternativa basada en el municipalismo transformador. Y esa alternativa es EH Bildu, sin duda alguna. Municipalismo eraldatzailea sari naizenean, sentimenetaz sari naiz. Balio edo printzipioetaz. Justizia eta berdintasuna, feminismoa, euskaltzaletasuna, ekologismoa, gizartearen zerbitzura, gardentasuna, egiazkotasuna eta konfidantza, eredugarritasuna, elkarrizketa eta akordioa, errespetua, zintxotasuna, hurbiltasuna. Cuando hablaba de municipalismo transformador, me refería a sentimientos, valores y principios, como pueden ser ecologismo, feminismo, al servicio de la ciudadanía, cercano, transparente. Eta argi daukagu balio hietan oinarrituta ditugun lehentasunak. Gure naturguneak babestuko dituen eraztun berdea, hirigintza etiko berri baten alde egin behar dugu apoaren bidez. Alokairu publikoa hobestuko duten babes ofizialeko etxe bizitzak zonalde berriak bultzatu, abaro eta ripa. Gure herriko trafiko arazoak arintzea, saihesbide berriak bultzatuz, trafikoaren norabidea aztertuz, metro maiztasuna handituz, gazteentzat eta herriko eragile sozial eta kulturalentzat ekipamendu berriak prestatuz, emakumeen etxea bultzatuz eta politika feministak abian jarriz. Hezkuntza zentro publikoen baldintzak hobetu, Iberran ditu batxiergoa izan dadin eta Ziprini berria bideratuz. Uribe Kosta mailan eguneko zentroa ere bultzatu behar dugu nagusientzat. Orain gure herri programa lantzen ari gara eta EH Bilduren oinarri sozialarekin eta oso prozesu aberasgarria izaten ari da. Tenemos claras nuestras prioridades: zonas verdes, urbanismo ético para todos y todas, alquiler público, solucionar los problemas de tráfico y de movilidad, equipamientos para los jóvenes y asociaciones culturales, impulsar la Casa de la Mujer y las políticas feministas, mejorar las condiciones de nuestros centros educativos públicos y a nivel de Eskualde, el centro de atención diurna para los mayores. En este momento estamos trabajando en el programa municipal y está siendo muy enriquecedor. Esan bezala, gure herri programa eguneratzen ari gara, Sopelako behar berrietan egokitzen. 2023ko lehenengo hilabetetan, gure herri proiektua eta 2023-2027ko legegintzaldirako programa kontrastatuko dugu gure herriko taldeekin, bai herriarekin orokorrean. Gure plana dinamikoa da eta jendartearen ekarpenak behar ditugu. Como decía, estamos actualizando nuestro programa a las nuevas necesidades. Los primeros meses del 2023 contrastaremos el programa para la legislatura 2023-2027. Baina programa gauzatzeko aldaketa beharrezkoa da, eta posiblea da, egin dezakegu. 2019ko udalhauteskundeetan, baina 2019ko igoera izan genuen bozketan, EAJ-arekiko genukan aldaera txikituz. Aldaketa badator, beharrezkoa delako eta aldaketa hori irabazi egin duelako EH Bilduk, urte guzti hauetan egindako lanarekin, egindako proposamenekin, egindako ahaleginarekin. Lidergoa erakutsi dugu. Sormenerako gaitasuna, sendotasuna, ardura eta erantzunkizuna. Prest gaude, lortuko duguna izugarria izango da. Pero para poder llevar a cabo el programa, el cambio es necesario y es posible. Podemos hacerlo. En las elecciones municipales del 2019 conseguimos un incremento del 19% en los votos, así acotando las distancias con el PNV. El cambio se avecina, porque es necesario y porque la posibilidad de este cambio se está ganando día a día con el esfuerzo de EH Bildu. Con el trabajo realizado durante todos estos años, con nuestras propuestas y alternativas, hemos demostrado liderazgo, capacidad creativa, solidez, responsabilidad. Estoy preparada para afrontar todos estos retos. EH Bildu está lista. Lo que vamos a conseguir va a ser impresionante. Herriagatik, Sopelagatik, avante.